Minutu goizeko 9:00 gaur faktorian gonbidatu Arnaldo Otegi, Bilduren koordinatzaile nagusia. Otegi jauna, egunon, ongi etorri. Mila esker. Hasi behar dugu iraganera begiratuz, eta uneotan Nafarroan dagoen eztabaida bati helduaz. Arrabotsa handia sortu duen erabakia izan da erorien monumentuari beste zentzu bat emateko, esanahia aldatzeko akordio hori. Bildu, PSN eta Geroa Bairen arteko akordioa da, baina talde memorialistek kritika handia egin diote. Zu esanahia aldatzearen aldekoagoa zara edo eraistea behartzen? Bueno, nik uste dut, biak ala biak badutela arrazoia defendatzeko gauza batero beste. Afera ez da hori, afera da nola egiten dituzun eztabaidak. Eta eztabaidak egin behar dira alternatiba realen artean. Orduan, bi alternatiba zeuden. Bata resignifikatzea, ero bestea dagoen bezala ustea. Zergaitik PSNek ez duela loko nahi erantzi. Orduan, eraiztearen eztabaida ez zegoen. Aukera zegoen ustea dagoen bezala, ez. Guk resignifikazioaren alde egin dugu, eta guretzat Iruña erdian Maravillas Lamberto izena duen eta antifascismoreantzat eta fascismoaren brutalitatea norbaiti simbolizatzen baldin badu Euskal Herrian eta Nafarroan Maravillas Lamberto da, horren aldeko apustu egin dugu. Eta uste dugu hori dela justizia poetikoa. Hau da, bere garaian fascismoak eraikin bat egin zuen fascismoa goraipatzeko, orain Maravillas Lambertoren argazkia egungo da toki horretan, eta Maravillas Lambertori omenaldi egingo zaio eta antifascista guzti omenaldi egingo zaio. Orduan, uste dute batzutan herri honetan gauzak gehiegi polarizatzen direla, eta oso sutsuki eztabaidatzen dela, nik uste dut arrazoiak mundu guztiak eduki ditzazkela, gu ere botatzearen aldekoa ginen. Baina ez da posible, ez da kasulako indar harremanik, hau da, uste dute herri honetan ere askotan faltatzen zaigula, nola esango nuke, kontuan hartzea zein da indar harremana. Eta orduan politikagintza konbentzionalean asko gertatzen da. Orduan nik, niretzat, Maravillas Lamberto izena duen monumentu bat Iruña erdian gure hiriburu historikoan egotea, nun bere garaian Asiron alkate zela atera ziren Mola eta Sanjurjo hortik, beste urratxe bada. Hor bukatzen dira urratxak, momentuz bai, baina ikusiko dugu etorkizuna, ordunik serenitate pixka batekin ikusiko nuke eta perspektiba historikoarekin, ez? Atzoko akordioaren berri eman ondoren agintzen da, prozesu parte hartzaile bat, zentroaren norabidea eta markatzeko, talde memorialistek salatzen dutena da, behin erabaki hartutakoan datorrela prozesu parte hartzaile hori. Bueno, baina nik uste dut orain irekiko dela nolabaiteko ideien konkurso bat, edo lehiaketa bat, ez? Eta uste dut, horrek aukera ematen dula, nolabait ere gero ere hori modu parte hartzaile batean erabakitzeko, ez? Eta uste dut, ez dakit, nire ustez, eztabaida bere muinera junda, eztabaidan dagoena da, zer egin ziteken eta zer ez. Ni aldekoa naiz, egin den apustuarekin, arrazoi simple bategatik. Maravillas Lamberto izena duen memorial bat antolatuko delako, eta beste alternatiba zelako hola ustea. Norbaitzuk hola ustea nahi balin badute esan dezatela, baina momentuz hori da alternatiba. Eta uste dut, akordia ona dela, ez. Jargaitezen egunari begira, diputatuen kongresuan minutu gutxi barru, hasiko da, goizeko 9:00 hasiko da osoko bilkura, eta bertan bozkatu beharko da, Espainiako gobernua maigainean jarri duen zerga erreforma. Eren egungo batzorde oso korapilatsuaren ondoren, eta azken ordu hauetan Podemosek esan ondoren, Irene Monterok Bart esan ondoren, adarra jotzen dizuetela alderdi sozialistatik. Gero beteko ez den zerbait agindu dizuetela energia enpresei jarriko den zergaren inguruan. Badaukazue, adarra jotzen dizueten sentsazioa? Ez, gu, asteburu osoa eta lehenegoko egunetan egon garena da akordioaren alde lan egiten, gogor lan egiten. Medioetatik aterata eta era pribatu batean lan asko egin dugu. Bilduk Eskerrarekin eta Benegarekin akordio bat burutu zuen, besteak beste esaten da, hauek ez zuten nahi energetikei zerga luzatzea, hauek ez duten nahi ere bankei eta bankoei zerga sartzea, sartu genituen zerga horiek, azken tramoa puntu bat gehitu genion, eta real dekreto baten aldeko apustu egin genuen, energetikei urte bat luzatzeko
zerga. Eta momentuz hor gaude. Esatea Juntsek zer egingo duen ero ez, claro, askotan aipatu izan dugu hemen, eta niri tokatu zaita aipatzea. Gutako arazo bat, ez dago investidura bloke bat, bloke horretan bloke zirkustanzial bat osatu da, eskubia ez gobernatzeko, eta bloke horretan daude eskubikoek eta ezkerrekoek gaude. Eta batzuk daude independentista garenok, eta beste batzuk ez. Orduan, mundu guztiak ulertu beharko du, boto guztiak behar direla, gauza guztiak ateratzeko. Eta horrek esan nahi dula, inork ezin duela planteatu egunetik egunean bere posizioak. Guri ia ez dugu inor hartu. Real dekreto horretan egiten dena da zerga hori luzatu. Zer boskatuko dugun? Bueno, batzuk esatute, Juntsek ez boskatuko du. Bueno, berai jakiko dute. Baina ez dizuen mesfidantzarik sortzen gobernuak adostu izana Juntsekin bertan bera utziko zuela energia enpresei jarriko zien zerga berezia, eta gero zuekin beste bide batetik, errege dekretu baten bidetik, urtebeterako luzapena adostea? Bai, baina gobernua badu arazo bat, eta da atera behar dula pakete hau, bestea beste, eta hori da askotan aipatzen ez dena. Ze gertatzen da pakete hau ez bat ateratzen? Eta gero, nik esango nuke, bi aldera egingo nuke azterketa bat politikoa, eta bestea zentzu ekonomiko-sozialean. Pakete hau ez bat ateratzen, Espainiar Estatuak galtzen ditu 15.000 milioi europatik. 15.000 milioi gutxiago jasoko lituzkete. Horrek esan nahi du gastu zapaia txikiago izango zela. Eta horrek esan nahi du ajuste fiskala Espainiar Estatuan 7 urtetan egin beharrean 4 urtetan egin behar dula. Eta horrek esan nahi du aurrekontuak murrizketakin etorriko dira. Hori da jokoan dagoena. Hori da azaltzen ez dena. Guk alde ikuspegi horretatik esaten dugu, bueno, gu nahi dugu akorde bat egotea. Badago ikuspegi politiko bat. Ezke guk apostu garbi bat egiten dugu gobernu honek iraun dezan 3 urte. Zergaitik, uste dugulako besteak beste estatus politikoaren eztabaida gobernu honekin egin daitekela. Eztabaida esaten dute, ez dute esaten urratsa, eztabaida egin daitekela. Eta jokoan hori dago. Gu gainera sartu dugu bankaren zerga. Gu gainera sartu dugu energetikaren zerga. Bueno, guk ez dugu usten hau dela norbaitek beste bati ide hartzen dion, ez, hau da, nor jokatzen duen ardura politiko eta estrategikoarekin, eta nor jokatzen duen bere interes partidistekin. Guk ez dugu interes partidistekin jokatzen. Eta iruditzen zaizu, Podemosek baietz. Bueno, ez dakit, beraiek azaldu beharko dute, baina pentsatzea hobea dela beste eszenatoki bat, eta ez dakit beraiek zen nahi duten. Beraiek esate dute, ni berma nahi dut Juntsek bozkatuko dula zentzu batean. Bueno, horrek esan nahi du, uste duzula, Juntsek momentuz ez duela erabaki hartu. Orduan, baina zuk eman duzu aditzera, Juntsek ez duela bozkatuko. Bueno, ongi dago hipotesi bezala. Baina nola egiten da hori? Nola behartzen duzu Junts hori egitera? Zer tresna sekreto da kasu hori bermatzeko? Gainera sinatuta egin behar dute. Orduan, uste dut, beste guztia, aipatu izan dudan guztia, pakete osoa kontuan hartu behar dela. Eta horren aurrean, bi aukera daude. Zuk, zure estrategia partidistarekin jarraitzea, edo zuk, ardura historikoarekin aritzea. Eta gu, bigarrenean gaude. Diozu, zuen apostua dela gobernu honek beste 3 urte ere jarraitzea. Eusteko moduan dago? Egoera hain prekarioa izan da. Baina, hori da beste alderdi batzuk egin behar duten irakurketa. Eta herriari garbitzen behar diote. Eta herriari esan behar diotena da, ea posible uste duten egoera hobe bat gobernu erortzen balin bada. Gero gobernuanek ditu limitazio eta muga asko. Eta dugu, gu independentista gara, kuriosoa da, gu independentista gara. Baina egiten duguna hausnarketa da, eta berriro bueltatzen naiz bere garaian egindakoari. Herri honetan, hauteskunde orokorrak egon zirenean, jendeak gauza bat bozkatuzun garbi. Berdin PSOE, berdin Euskal Herria Bildu, bozkatuzun fascistek ez egotea gobernuan. Eta orduan, guk horrekin koherente jokatuta nahi duguna da fascistek ez egotea gobernuan, eta gobernu honek irautea. Ez gobernu hau maite dugulako, baizik eta gobernu honek aukerak ematen ditulako beste nazio auziaren inguruan eztabaida bat egiteko, eta hori guretzat estrategikoa da. Kontua da, nazio eztabaida horren inguruan, autogobernua berritzeko eztabaidaren inguruan, atzo galdetu geniola Eneko Anduezari. Bai. Eta estatuarekin bitariko harreman efektibo parez pareko bat izateko aukerari buruz. Bere erantzuna oso argia izan zen.
Aldebikotasun hori ja oso markatuta dago konstituzioan, eta uste dut kogobernantzan aldebikotasuna beti mai gainean dagoela. Hortik aurrera, bakoitza pentsatzea nivel berberian gauzela edo etorkizunean nivel berberian egongo garela, uste dut trampa egitea dela. Eta hortan, gure Espainiako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak ez dira nivel berberian egongo sekula hori legetik kanpo dagoelako. Hau, aurre jarrera baldin bada, nazioaren inguruko eztabaida hori neurri batean ez dator oso mugatua? Batzu mugatu nahi dute, eta, agerikoa da atzoeneko esandakoarekin. Ez da lehenengo aldia halako gauzak esaten ditunak, ez? Baina afera da gauzak ez direla norberak nahi duen bezala, ez? Berak esaten du, legeak hori arrazoia du gauza batean. Zeren eta askotan esaten denean, guk harreman bilaterala bat nahi dugu estatuarekin. Bien arteko harremana beti da bilaterala. Afera ez da bilaterala izatea. Afera da jerarkian nor dago noren gainetik. Eta guk uste dugu daukagun harreman ereduan garbi dagola, estatua dagola horren gure gainetik, ez? Eta horregaitik gauden bezala, zatituak herri bezala, nazio ez rekonozitua bezala, eta kompetentziak beti flotanteak ditugu, zen eta, tribunal batek, ero juge batek esan dezake, beste hemen euskaraz hitz egin daiteken, ero ez, hor dago Euskal Herria momentu honetan, ez? Baina nik politikara bueltatuko naiz lehen bezala, badago arazo ekonomiko, soziala eta politikoa. Eta politikara etorrita, galdera ez da hori, galdera da. 3 probintzia hauetan, Euskal Herria 7 probintziz osatutako herria baldin bada ere, udaletatik ehunetik pentsatzen du gu nazioa garela eta erabakitzeko eskubidea daukaula. Parlamentuaren 70%. Aldunetan eta batzar orokorretan proporzioa hortik izango da. Gehiengo sindikala independentista da. Hemen ez da lege afera bat, hemen afera da. Zuk errespetatuko duzu jendeak hemen bozkatzen duena behala ez. Hori da galdera. Zuk errespetatuko duzu euskalduna bozkatzen duguna behala ez. Hori da demokraziaren erregla ez, arau nagusia. Kontua da bozkatzeko zer jartzen den. Barkatu? Bozkatzeko ze planteamendu egiten den, ez da? Ze testu jartzen den bozkatzeko? Bai, baina nik esan nahi dut, herri honetan garbi dago gehiengo oso handi badagola norabide batean, 3 probintzia hauetan bederen. Horrek erreflejo bat eduki beharko du. Egin behar da itun herritar zabal bat, ados. Baina kontuan hartu beharko da kontxo jendeak ze bozkatzen duen. Eta jendea bozkatzen du norabide batean. Eta eneko handuezak beste egunean besteak beste esantzun herriak erabaki dura gu oposizioan egotea. Hombre, hori da gauzak erabatetara ikustea, ez? Zeren eta guri 27 eman dizkigu PNV-ri bezala. Eta bera gobernuan dago ez herriak erabaki durako, baizik eta PNV eta beraien artean itun bat egin dutelako, ez? Jaurlaritzaren aurrekontuei dagokionez, negoziazioan atzo 2. bilera, eta atzoko bileraren ondoren, badirudi, adierazpenak entzun da behintzat, Jaurlaritzaren dirukontuak babestetik gertuen dagoena EH Bildu dela. Hala da? Pues ez dut uste momentu honetan hori horrela denik, ez? Afera da, askotan aipatu egiten dela, ez? Ze jarrera ezberdin daukagun hemen eta Nafarroan, ez? Lehendakariak askotan esaten du hori, eta deituzun el kilo presupuestario, ez? Horrek ere reflejatzen du, mentalidade bat, ez? Zer eta guk egin dugun planteamendua izan du da, rekurso finanziero guztiak kontuan hartuta, norabide berdinak jartzea esfortzu ekonomiko guztiak eta inbertsio guztiak. Horri erantzun ziguten esan ez, baina hori da kontuan ez hartzea hemengo arkitektura instituzionala. Orain egin dute itun fiskal bat, no? Eta esaten zuten, hori batzar orokor bakoitzan eztabaidatu gara, kontxo, beraiek egin dute ja akordio bat, ez? Eta orduan, nure erabaki da batzar orokorretan, ez alderdien artean. Guk bestalde batetik Nafarroarekin alderatuta, gu Nafarroan babestu egiten ditugu aurrekontuak abstentzio baten bidez, gu Nafarroan 9 gera 50-tik, hemen 27 gera 55-tik. Eta Nafarroko gobernuak aurrekontuak aurkeztu baino lehenago beti aurkezten dizkigu. Eta ez hori bakarrik, esaten digu, nun sartu nahi dituzuen partia. Hemen ez da hori gertatzen. Hemen egin dute itun bat, eta gero plantatzen dutena da abdesioa. Egin dute reforma fiskal bat, eta goratu behar da, beraien arkitektura instituzionalari jarraiki, eske Euskal Herria Bildu da lehen indarra Gipuzkoan eta lehen indarra Araban. Gurekin ez dute kontatu. Orduan,
formak dira ere bai importanteak politikan, ez? Orduan, esaten duguna da, bueno, zuek badezute Gasteizen gehiengo absolutua, ez duzute behar ingo babesik, guk atzo proposamen zehatzak eraman genituen, beraiek ez zituzten proposamen zehatzik ekarri, ikusiko dugu, baina guk predisposizio osoa daukagu, hori bai, gauza bat kontuan hartuta, eta da, aldaketak estrukturalak behar dira. Ez gaude hemen 2 milioi hemen eta 7an jartzeko, baizik eta gastu publikoaren norabidea zentzutan egin behar, eta gu eztabaida hori egin nahi dugu. Atzo planteatu zenuten bereiztea zerga erreformaren eztabaida eta aurrekontuena. Zergatik, berez lotuta daudenean biak. Bereiztea planteatu genuen eta ulertu behar da. Ez du, zuk esaten duzun bezala, aurrekontu batzuk eztabaidatzen duzunean, baita ere, inbertsioaren kopurua eta memoria ekonomikoa behar duzu. Diruan nondik datorren fikatu da behar da, bai. Baina egin dugun apustua izan du da, guazen egitera hau, eta gero guazen egitera reforma fiskala. Zeren eta gure ustez, reforma fiskalaren ez da. Eran urala zai. Erreforma fiskalaren eztabaida egin behar da sakontasunekin. Eta beraiek egin duten planteamendua gure ustez izan da oso arina. Eta arina eta gainera retokearena. Benetan beraiek egin duten planteamendua ez da reforma fiskal baten planteamendua, ez? Orduan, guk adibidez ez dakigu eta uste dugu hori beharrezkoa dela eztabaida hori egiteko, beraiek planteatu dute retoke fiskal bat nun bakarrik kenkariak daude. Bueno, aurten Euskal Finantza Kontseiluak ez ditu bete pasaden urtean egindako prebisioak. Pues ibatik gutxiago jaso duelako diruz eta Araban zerga sozietatetik ere gutxiago sartu. Bueno, datorren urterako egin ditu prebisio oso optimistak, ikusita Ukraina eta Rusiaren artean gertatzen ari dena, ikusita ekonomia nola doan Alemanian eta egin du halako prebisio handi bat, ez? Orduan, afera da, zu kenkaria besterik ez badituzu sartzen halako batean, nola sustengatuko ditugu zerbitzu publikoa datorren urtean? Ero bestera batetara esan da, bere garaian krisi finantzieroa gontzenean, diru sarrerak 7% murriztu ziren herri honetan. Uste du 7 zela, ez dakit 7 edo 9. Orduan, prebisio hiekin nola egiten dugu reforma fiskalaren eztabaida bat? Zeintzu dira prebisioak? Zenbat diru pentsatzen dute jasoko dugula datorren urtean? Zenbat diru pentsatzen dute beharrezkoa direla zerbitzu publikoa sustengatzeko? Guk egin nahi duguna da, benetako reforma fiskal baten eztabaida eta horrek denbora behar du eta sakontasuna behar du, eta hori da egiten duguna. Eta horregatik bereizketa, bataren eta bestearen artean. Aurrekontuak alde batera utzita, zerga erreformari berari begiratuta, kritikak gogorrak ari zarete jasotzen, elaren partetik neurri batean, negoziazio hontan sartuta, legitimatu egiten duzuelako desberdintasunak eragiten dituen sistema. Eta beraz, zerga erreformari dagokionez, eta Nafarroako kasuan ere, Nafarroan babestu izanaren kasuan ere egintu aste honetan bertan kritika hori. Reforma fiskalaren inguruan. Aurrekontua babestu eta aurrekontuekin bestea lotuta. Elaren aia klasiko bada guretzat. Bai? Ez dakiguna da oso ongi da zein den bere posizioa. Eta bere posizioan beti ere uste dut, errespetu guztiarekin esaten dut, bakarrik ikuspegi batetik eta begi bakarretik ikusten dituztela gauzak. Guk egiten ari garena, bai Nafarroan, bai Madriden, eta bai Euskal Herri osoan da apustu politiko integral bat. Ez dugu ikuspegi begi bakarrez ikusten panorama politikoa. Lehen aipatu izan dugu, guk nahi dugu gobernu hau irautea 3 urtez. Gu nahi dugu hori aprobetxatu besteak beste nazio auziaren inguruan eztabaida pizteko. Guk uste dugu gobernu alternatiboa txarrago izango dela. Horrek ez du esan ez berala exigenteak izan behar, baina gu oso kostiente gerare zindan indar harremana. Eta indar harremanaren arabera jokatzen dugu toki batzutan eta bestetan. Eta horrek ekartzen ditu urratsak eta batzurentzat beti insufizienteak izango dira. Beti. Bueno, songi errespetatzen dugu beraien posizioa, baina guk uste dugu azken finean eta hau kontuan hartu beharreko gauza importantea da guretzat. Azken finean Euskal Herria Bilduk eta Ezker Soberanistak badu gauza bat argi, ez? Nork epaitu behar du gure lana? Eta gu esaten dugu, eragileak, eta badute kritika egiteko, bere eskubide guztia, eta bar.
baina guri herriak epaitzen gaitu, hauteskunde bakoitzetan. Eta herriak momentu honetaraino, argi dago, babestu egiten dura gure estrategia. Orduan, gu ez gera zer herriari gabe, eta guk herriarekin egiten dugu. Gehiago nahiko genuke, noski, deno nahiko genuke gehiago, baina berriz nator indar harremanaren aferara. Baina zuk zure indarra dituzu eta zure indarrarekin egin behar duzu. Eta esate hau gutxi dela, oso ongi dago. Oso ongi dago, bai. Guretzat ere bai. Baina uste dugu gutxi horretan guk asko ateratzen ari garela. Goitzeko 9:00 legebiltzarrean osoko bilkura hasten denean, minutu bateko isilunea egingo da Santi Bruar gogoan hartuta. Atzo Santi Bruar eta Josu Muguruza hil zituztela oroitzeko manifestazioa ere izan zen, eta bertatik sortuk esandakotik nabarmendu dugu oraindik erreparazio eta erantzukizunaren esparruan zeregin asko dagoela, baina ematen direla, eri direla ematen aurrera pausoak estatuak eragindako biktimen aitortzan. Ze urratsari zarete ikusten? Bueno, nik uste referentzia egiten diotela, adibidez Nafarroan egindako aitorpeneri, eta bar, hemen oraindik faltatzen direna. Bueno, hemen oso sangrantea da, adibidez, Inigo Cabakasekin gertatu dena, ez? Eta uste dut hori ere mai gainean jarri behar dela. Baina egia da guretzat oso emozionalki eta politikoki garrantzitsua dela Santi eta Josuren memoria mantentzea bizirik. Gogoratuko ditugu manifestazio nazionalean datorren larun batean, osea, etzi, Bilbon, ez? Eta uste dugu horretan urratsak egin behar direla. Eta bai uste dugu, eta ponentzia politikoan horrela jasotzen dugu, memoriaren inguruan eta elkarbizitzaren inguruan, bueno, orain arte, eta oraindik badaude bi tendentzia orokorrez. Bata da iraganari lotua beti, eta bigarrena da errelato partzialak egitearena. Guk aldiz pentsatzen dugu, eta horretaz sakongi pentsatu beharko dugu, memoria eta elkarbizitza etorkizunari begira eraiki behar dela, eta nunbait erreflexia hortik jun behar dela. Ze behar dugu guztiok, etorkizunean elkarbizitza hori askoz ere sendoago izateko. Eta guk uste dugu horretan memoria integrala izan behar dela, inklusiboa izan behar dela, sufrikario guztiak egon behar direla, errespeto guztiarekin, eta uste dut hori izan behar dela datozen urtean egin beharreko lan bat, ez? Eta bestea beste hor, uste dugu, eta esaten dugu lasaitasun guztiarekin eta respeto guztiarekin, herri honetan preso politikorik ez delagon behar. Ez inork ez diolako eskatzen ez dakigu ze privilegio, baizik eta herri honek merezi duelako preso politikorik gabe bizizea etorkizuna. Zarun, guzti horrekin uste denen artean egin behar dela apustu zintzo bat, ez? Prozesu kongresual horretan zaudete sartuta, gaur Iruinean aurkeztuko duzu ponentzia politiko hori, eta larun batean manifestazioa, kongresu horri begira, giroa bero dago, militantzia hotza aurkitu duzu, parte hartzen ari da? Jendea parte hartzen ari da, eta jendea pozi dago. Osea, gure oinarri sozial eta militantea pozi dago. Zerreti dago pozi, sekulako emaitza elektorala jasotzen ari garelako, azken 10 urtetan igotzen ari garelako, mobilizazio zikloak indartxoa direlako, uste dugulako indar determinantea garela, bai Madrile, bai Nafarroan, bai hainbat udaletan, 150 udaletan gobernatzen dugu. Hau da, Euskal Herria Bildu determinantea den indar politiko bada, eta uste dugu gainera politika aldatzen ari den indar politiko bada, ez? Orduan, batzuk esate dute, bueno, nola liskarrik ez dagoen eta zaratarik ez dagoen, giroa hotza dago, ez? Eta ni nahiago dut alakoa izatea, ez, beroa izatea, ez eztabaida politikoa dagolako, baizik eta beste interes batzuren inguruko eztabaida daudelako, ez? Eta zentzu horretan uste dut beste urrats bat emango dugula, ohiko kongresu bat izango dela, baina ezoiko ambizioarekin egingo dugula, eta uste dut EH Bildu dela indar determinante bat, eta determinanteagoa izango dela batzarra bukatu ondoren, uste detelako gure ADN politikoa ongi finduko dugula kongresu honetan. Eusko Alderdi Jeltzalea ere barne prozesuan murgilduta dago, lurraldeetako buruzagien berrikuntza handia, bai behintzat Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban, eta iradoki da zuek ez zaretela inbeste berritzen, besteak beste zu koordinatzaile nagusi segiko duzulako. Bai, baina, bueno, bai, esan daiteke hori ez, baina berrikuntza ez da biologikoa, berrikuntza politikoa da.
Esan nahi dut hori, batzutan uste delako berrikuntza politikan adinak egiten dula. Eta, bueno, zuk euki dezakezu gazte bat oso konservadorea, eta esan dezakezu Pepe Mujika bat, ez dakit zenbat urteekin oso iraultzailea dena, ez? Nik esango nuke gurean aspaldidanik belaunaldi berri batek hartzen ari dela zuzendaritzako ardura nagusiak, eta uste dut hori konfirmatu egingo dela kongresu honetan, ez? Guk uste dut belaunaldi berri horrek beste urrats bat emango dula, badagoena zuzendaritzetan, eta uste dut horrek konfirmatuko dula erabat, belaunaldi horrek hartzen dula gidaritzapea. Gidaritza uste dut movimenduan, ez? Eta gero, azkenik erreflexio bat egingo nuke igual malizia pixka batekin. Eske, renovazio handia behar dutenak dira krisian daudenak. Gauzak ongi dijoaztenean, renovazioak izaten dira nolabait ere xamurragoak edo lasaiagoak. Orduan, gu oso ongi gaude, oso emaitza elektoral honetan gaude, eta zentzu horretan, esan dezakeguna da, oso lasaia izango den kongresu bat, baina uste du politikoki errenovazio handia ekarriko duna. Politikan giza faktoreak harremane garrantzia handia daukate. Gipuzkoako kasuan, gaur Maria Eugenia Arrizabalaga hartuko du Gipuzko buru batzarrean, Joseba Egibarren lekukoa. Faltan botako duzu Egibar? Bueno, aspaldi ez dut harreman handia berarekin, bere garaian oso harreman handia uki genuen, baina, bueno, nik orain esango detena da, bueno, orain Maria Eugenia Arrizabalaga izan baldin bada, esaten baldin bada, arduraduna, berarekin bidea egin beharko dugula, ez? Bueno, orain arte harremanaz da oso xamurra izan, baina uste dut ardura politikoagatik gu behartuta gaudela mundu guztiarekin hitz egitera. Ni berriro esango diot gure jendeari eta herriari garbi edukitzeko. Guk mundu guztiarekin hitz egiten dugu. Sekula ez dugu utzi hitz egiteari. Gauza asko ikusten dira kanpoan, baina gauza eta lan asko egiten ditugu barrutik, diskrezioz, eta uste dut herri honek izan bat edo izan beste ezin duela permititu, bere buruari ezin diola permititu gure arteko harremanik ez egotea, eta, bueno, nik uste dut PNV berritu horrekin, berritzen baldin bada goiti bera ere, behar dugula harreman hori mantendu eta posible baldin badira akordioak egin. Bestea beste uste dudalako abertzalen arteko suma zeroa ez duela askorako balio, eta uste dut horretan alegin bat egin behar dugula. Arnaldo Otegi, EH Bilduren koordinatzaile nagusi, eskerrik asko gaur Euskadi Irratian etortzeagatik. 9:00 jo berri dira.